Zer modu zeta azterketa? Beno, nahiko erraza zen, baina Euskararen ariketa... Euskararen ariketa oso zaila zen. Bai. Beno, agur, jararte... Baina, nor zara zu? Ni, basunetako printzesa nahi. Eta desio bat eskatu dizut? Nik uste dut aiet. Bale. Mundu honetako sorgin gaizto guztiak desagertzea nahi du. Nola esan duzu? Mundu honetako sorgin gaizto guztiak desagertzea nahi du, dara. Ni, benetan basunetako sorgin gaizto martxurrena naiz. Eta zuk esan duzuna, zigor bat nahi zu. Artxila, hartu motxila, eta galdera kote, etorri abipote! Baina, zer egin bidaztu? Zure galdera guztiak kendu izuzu. Eta hori lortzeko, baso sortzeari Mexiko beharko zea. Hori lortzeko. Ja! Baina, non sartu da? Bueno, gaur arratsaldean joango naiz basora. Arratsaldean, txano gorritxo dut izena. Amona txo ikustera. Otxoa, nire amona ikuti du. Ote, bai, ote. Nik ordu dena da. Baina, ez da esaten otxoa nire amona jango ote du? Ez, eskato. Hori, erderaz da. Erderaz, abre, komido esaten da. Eta orduan euskaratzean, asko nahasten zerate. Orduan, otxoak nire amona jan ote du da. Bai, oso ondo. Eskerrik asko. Beno, agur. Abre buelta a casa, etxera itzuli ote naiz? Oso ondo! Mira, oso ondo zara,